beti, izan ere gaurkoan, bigarren fasera sailkatuko diren azken lau lehiakideak ezagutuko ditugulako. Datorren asterako bagoazen 16 finalistak izango ditugu jada. Eta, normala den bezala, hemendik aurrera tentsioak bagora egingo du. Baina urduritasuna kalde batera utzita, gozatu eta ondo pasatzeko tartea ere egongo da. Eta horrexegatik, eman diezaiogun ongi etorria... Barkatu, Stevie Wonder? Bai, nire Stevie Wonder. Bai, eta... Zurine. Bai. Zurine Hidalgo. Bai, zertan zabiltzamen barkatu? Bagoaz. Bagoaz, etorri naiz, bagoaz. Bai, hau bagoaz saioa da, bai. Nun zaude? Hemen nago. Zurine. Bai, eta zu zertan zabiltzamen? I have time to station. Abestera torri zara? Abestera, bai. Nun isi behar dut. Bai, itxoin. Momentuz gatu hemen, formal nere ondoan, bai. Eta orain, bai, datozela gure paimaikideak! Orduan benetan! Jente bat erosizan benetan! Eta galetzen badidazu! Zein kolore nahiago dudan! Bagizu nire erantzuna! Kolore bizia, arrazakeriaren kontra! Kolore bizia, sexismoaren kontra! Kolore bizia, xenofobiaren kontra! Bueno. Kolore bizia, eta baita erritmo bizia ere, Gabon Xavier Saldia! Ruper Ordorika! Maria Amorategi! Cristina Aguilera! Alex Sardui! Ángela Alcáiz! Stevie Wonder! Carmele Larrinaga! Iker Villa, Ilenia Baglietto, eta gure gaurko gonbidatua Nerea Gorriti. Nerea, Gabon eta ongi etorri, zer modu zaude? Ondo, Bai? pozik hemen egotearren. Ongi pasatzeko prest eta dana emateko prest. Hori da. Benetan dotore etorri dira gure paimaikideak, baina euren ondoan zerbaiten falta somatzen dut nik. Zuek ere bai ez da. Sar daitezela gure gaurko 8 lehiakideak. Lander, Sara, Ander, Emma, Maren, Iñaki, Irati eta Ane. Nork esan du ezinezkoa da. Nork onartu hori ala dela. Zaila bat da, ez da ezinezkoa. Zaila bada, badago lortzea. Eroriz, ikasten bada oinez. Az gaitezen, bidea egiten. Ez gaitu inor geldituko. Ez gaitu inor geldituko. Zer modu zaudete? Ondo. Urduri. Pixkat urduri bai. Bueno, dakizuen bezala,
zuek zarete lehenengo fasetik pasako zaeten azkenengo 8 lehiakideak. Gaur, 4 egingo dute aurrera eta bigarren fasera pasako dira. Ez dakit hori edo horrek errazten duena guztia, edo ez, edo tentsioa igotzen ari naizen, edo ez. Nik uste bigarrena. Bale, ordon isilduko naiz. Zuek prest? Bai. Basegi bakestitxera eta jarraian hementxe izango zaituztegu. Txalo, bero bat! Animo, kuadrilla! Gaurko saioan zehar gure 8 lehiakide hauek hobe ezagutzeko aukera izango dugu. Eta orain, has gaitezen lehenengoarekin, Nerea. Kaixo, Gabon. Norekin abestuko duzu? Irati Morales da nere lehiakidia. Aha. Eta oso ondo abesten dau, ikusiko dozue, baina kriston talentua daka. Ba, hause da Irati Morales gaueko lehen partaidea. Irati Morales naiz, eta 18 urte ditut. Bilbotik nator eta txikitatik abesten dut, baina dantzan ere defendatzen naiz. Malkoa jeieske! Nire estilo gogokoena flamenkoa da. Horrek desberdin egiten nahuela uste dut. Abeste horretik bakarrik egotea gustatzen zait urduri nagoelako. Oso pertsona perfekzionista naiz eta bagoazen abestiak oso ondo prestatuko ditut. Nire ametsa musikaz bizitzea da eta leku bat egitea musikan. Bagoaz lehenengo urratsa izatea espero dut. Nerea, zelako ahotsa duen Iratik ez da? Zelako ahots potentea eta izaera handiko ahotsa daka, ez da? Bai, izaera handixa dauka eta nik uste dut artista baten hori importantia dela. Oso. Zu prest? Ni prest. Ba, Irati izaidakazu, beraz animo, orain bai txalo bero bat, eta jarraian elkartuko gara. Nerea eta Iratiren emanaldiarekin goaz, baina aurretik ikus ezagun nola moldatu diren entxeguetan. Irati! Zer moduz, pozik? Ondo, bai, superposik. Gogoz, ez? Bai, baina urduri. Urduri, nire bai, lehenengo aldixa da niretzat ere, eta, bueno, nahi dozu jakin zein izango dan gura bestixa? Bai. Ala! Aliziakiz! Ai, ama. Zer moduz? Boa, erronka handia. Nire estiloa dela uste dut, baina, bueno, erronka handia. Bai, zaila da. Jarri dit. Baina, bueno, ingo dugu. Bai. Sarrera hau izan bia da, zaplasteko bat moduan. I keep on falling. Talasai hartu hoin. Arnasa? Hori da. Oso errez heltzen da agudoetara, potentzia handia daka kantatzerak orduan. Guazen txikitzen. Eta oina hunditzen. Piskanaka. Hori da. Gure asmoa da publikoa flipatzea. Eta zer esan dugu lehen? Sentimendu. Zaplaztekua. Bai, zaplaztekua emadia, hola, ta. Baina sentimenduarekin. Zaplasteko suabia. Bai. Super urduri nago, baina gogoz nago, eta, bueno, non dago Nerea? Hemen! Irati, zauz, ondo? Urduri, baina, bueno, bai. Bueno, lasai, ondo urtengo da, bale? Bale. Arnasa hartu, eta bisok elkarrekin koiaz, bale? Venga, ba, Aliziakiz. Eta zuekin gaueko lehenengo bikotea, Nerea Gorriti eta Irati Morales. I keep on falling in love with you. Sometimes I love you, sometimes you make me blue. Sometimes I feel good, at times I feel used. Loving you, darling, makes me so confused. I keep on falling in and out of love with you. I never loved someone
estreinaldi potentea. Gabon, Irati, zer moduz? Gabon, oso ondo. Ondo? Bai. Bueno, hori bakit oso urduri ondala. Bai. Egon zaite azken momentuan entxeatzen zati zai hori, ez da? Baina ondo atera da. Orain bai. Ondo atera da. Bai. Gainera besti hau erronka izugarria izan da, eta Irati, vamos. Energia guztia. Irati, nor etorri da gaur zurekin? Nire ama eta nire izeko. Non daude? Hor. Ondo egin du! Ondo egin du! Eta gauza bat esan dizut. Oso ondo egin dizute. Ze Xavier, nola dago Xavier? Hasi gea, ja lehenengo ikuskizuna, kanegar bat, Xavier! Lehenengo notatik. Bai. Bai. Kasinetiken, ja, zer dau. Zer dau. Ni neharra ez, baina derrepente ikusmena etorri intzait. Ze izan dau. Mirari bat. Oso ona, oso Bai. ona. Oso Eskerrik asko. Benetan. Zorionak, biei, pilo bat gustatu zait. Zure kolorea, hotsaren kolorea asko gustatzen zait. Sexia eta dala esango nuke zure hotsa benetan. Azten zinean bakarrik abesten zan, wow. Eta nik uste zuk flamenko abesten dezu, eta horrek laguntzen dizula horrelako giroak egiteko, eta oso ondo datorkizula besti hau. Eskerrik asko. Ni berdin, uste dut, kriston dominioa dakazula zure ahotsakin, eta egiten dozula nahi dozuna ahotsakin. Baina hori da, egia da, erabiltzen zenituela nireak kantatzen zituen momentuak, zuk lasaitzeko, ez da? Esan nahi dut, oso urduri egon zara, eta nireak kantatzen zuenean zara, ai, ze ondo, esan denek oso kantatzen. Ai, ze ondo. Pizkatalan, zibilizara. Bai, hemendik ikusi da, eta guk ez dugu hori ikusi bihar. Por ez da zu? Azkenean zuk hori disimula binbiozu, zeure energian bitartez. Baina bestela, zorion. Alex? Bueno. Dekozun agotzien, euneko 50 abestu dozu, aseguretan guan zara, ondo, aseguretan, eta gure zaitut ikusi kantetan benetan. Lehenengo aldia zan. Bai. Bigarren fasera pasaz gero, bakizu, euneko eman, baino Kainera tope. Zorionak. Eskerrik asko. Txalo bero bat. Eskerrik asko eta gero arte. Eta txalo bero bat nerearen zatere bai. Ja dago. Eginda. Ai ama, super urduri nengoen, baina ja eginda dago. Eta hasi baino ez du egin, eta giroa guztiz berotu dute gure neskek. Beraz, hotzez geratzeko guazen berela urrengo bikotearekin. Ruper Saldias. Prest altzaude, bai. Jarrizutik. Xavier, jarrizutik, hola energia hartzeko. Zer, batek, Saldiasen anai gaztia, horako bat. Saldiate. Zaldagia, gaztetu jai, Saldias. Txikilikuatre pagadi. Aizea, bueno. Nor aukeratu duzu kantatzeko? Ze abizen duen baino Maren du izena. Guk Maren pixkat urbiagotik ezagutu nahi dugu, beraz, hortxe, bideoa. Maren bide horrazaga naiz, 16 urte ditut eta Bilbotik nato. Denbora gutxi daroat ofizialki abesten, baina urten Oliver Twist musikalean ibili naiz. Nire beste afizioa antzerkia dela esango nuke, bizitza oso bat daroat hori egiten. Abestu aurretik beti entzun behar dut Ziaren Txandelier kanta, sorta emoten dit. Dantzan moldatuan naizela uste dut, edo saiatu egingo naiz. Nire ametsa aktore profesionalizatea da, eta horregatik nahi dut sartu guazenen dana daukalako. Ba, ikusi beharko dugu Marenek ze eskaintzen digun holtza gainean, baina Xavier, zu prest zaude, ez da? Ba, ni prest. Batxalo bero bat, hartu indarrak, eta eurre! Bueno, ba, Xavier eta Maren martxan jartzen diren bitartean, guazen haien entxegoak nola joan diren ikustera. Ikusi nahiak ze kanta aukeratu dudan? Noski. Beira. Ruper Ordorika. Bueno, ez da nik aukeratuko neukena bestia, baina ondo dago ikastea, eta beste registro batzuk probatzea. Ikusten, ez da posible, hori zuen aldarria, baita ere. Posible da, o ez da? Posible da.
Hala izango da. Donagota hau bakarrik behar nuen. Lasai. Hola, ez diginok sinistuko. Ez da posible! Ba, zaiena niretzako da agotzan potentzia ateratzea. Kostatu egiten dozte. Ariketatxo bat ingo jau. A ber, hor, ze jartzeu hor? Konsonanteak bakarrik. A ber, nola esango duke hori? Ez da posible, ezin liteke. Hor ez dik, ez dik ikusten hor. Ez da posible. Víctor Manuel, tipo, Mateu. Pitillo apagada entre los labios. Ez da posible, ezin liteke. Ba, bueno, gauza asko landu behar ditugu oraindik, baina nik uste dut bideo honetik goazela. Jo, baia gizon hau badatorren, ez badator, orain hasiko da. Hemen Sami. Rupert Junior, eta Rupert Senior, bueno, ahotsa, fuerte. Dantzan jarriko eskiau, danak... Publiko guztie dantzan. Hori lortu behar diau, Venga, guazen. Txalo bero bal, Xabier Saldiaz eta Maren Bidauzarragarentzat. Egunako 24 ordu alasei kasi nuenik zezako nago esan aita bururatu ez besterik. Lekutan egon nintzen irratia piztuta, gau pasan nengoen eta inaldatek itxututa. Ez da posible, ezin liteke, ondo nagota hau bakarrik behar nuen. Ez da posible, ezin liteke, ondo nagota hau bakarrik behar nuen. Lo egin gabe goizaldian behaldian nabil baina bere ala ditu dut eguneroko partea. 48 dutela dutela rapatu, gero gertatzeko zena. Orduan zeinek asmatu. Ez da posible, ezin liteke, ondo nagota hau bakarrik behar nuen. Ez da posible, ezin liteke, ondo nagota hau bakarrik pentsatzeke. Venga, guazen, publikue, venga, aizu, venga, altxa, venga, gora, zudik. Zudik bai, venga, va. Venga, Rupert. ¡Chao, venga! Suerte, bai, Ez da posible, ezin liteke, ondo nagota hau bakarrik behar nuen. ez da posible, ezin liteke, Ondo nagota hau bakarrik pentsatzeke. Ez da Posible da. Xabier! Gabon Maren, zer moduz? Ondo, ez da? Justo ere gontzea? Ondo junda? Bai? Nik uste dut baiet. Earki, bueno, publiko guztia zuti jarri ez dute, txalo eta dantza baten, Xabier? Berko altxa. Earki. Jon Sarasuan antzako zua. Bai, kristona. Bai, Jon Sarasua. Zurilea da? Edo peluka da? Bai, nirea da, baina retokeren bat. Bai, oso ondo. Saldiaz emateu motuan etorri da, baina ondo. Bueno, linea ona, izuz lehenengo estribilloa betik izu, eta bigar nagoitxik, ondo manteni izuz bizek. Kontuz bukaerakaz. Da posible! Ados. Bale, horrek eusetxuek ezaintzen batzuz, hobeto jongo jatzu. Ni beste gauzatxo bat detaitzeko. Eta da, egon zaela denbora osoan saldia serio begirat. Bueno. Ez dakite... Ba, esan diat eta saiatu nahan zapuru bat. Bai, baina nabaritu da, etzeundela oso ziur pasarte batzutan, nabaritu da hori begira da, ez dakit.
daukat imana... Bai, baina guri begira ere egonda askotan, eta niri gustatu zait asko zure jarrera, ez dakit, nik ikusi zaitut pertsonaian sartu zarela, eta oso sala. Bai. Eta interpretazioa eman dio, ezta? Bai, interpretazioa eta energia asko, eta hori ere garrantzitsua da. Eskerrik asko. Bien, Maren, bien. Maren, zorionak, iritzi asko, aholkuak, gero ikusiko dugu ze gertatzen den. Bale, gero arte, txalo beroak! Animo! Nik uste dut ondo egin dugula, baina, bueno, azkenean ondo akatzen bat egonda, baina ondo, pozik. Bueno, Alicia Keys, Ruper Ordorika, zer datorkigu oraingoan? Iker, ze tokatzen da oraingoan? Zure txana da, Zure txana da. Norekin abestuko diguzu? Nik aste honetan Landerrekin abestuko dut. Landerrekin, bai. Oso tipo berezia, bai estetikoki eta bai barrutik lotxatia eta baina gori ikusiko duzue asko aldatu dela. Gu Lander ezagutzeko irrikan gaude. Hortxe. Lander González naz, 18 urte ditut eta Barakaldotik nator. Bizitzan bi pasio handi dazkat, batetik musika eta bestetik marrazketa. Jendaurrean abesten dudanean nahiko urduri jartzen naiz beti, baina aldi berean oso gustoko dut. Orduan, gustatuko litzaidake segurtasun gehiago izatea. Egia esan oso pertsona lotxatia naz, batez ere hasieran, baina bagoazera mentalizatuta nator, orduan saiatuko naiz lotx hori kanpoan uzten. Nire puntu haula uste dut dela konfiantza falta izatea. Bagoazera nator esperientzia berri bat bizitzera, ikastera eta ondo pasatzera. Iker, imaginatzet momentu hauetan Lander egongo dela pixkat urduri, beraz, ez du denbora gehiago galduko, zoaz beraren gana, animo! Eta Iker eta Lander, urrengo ikuskizunareko prestatzen diren bitartean, guk elkarrekin nola moldatu diren ikustera goaz. Bueno, duan prest ikusteko zea besti aukeratu dudan zuetzako. Bai. Bai? Noski. Venga, 1, 2, 3, Ze ona! Bai! Gustatzen zait pila bat. Zagutzen aurretik eta eske temazo bat da. Nik uste biontzako abesti hau egiteko atera behar dugula pixka txuleria, holan... Bai, pixka... Ez dakit, ez? Shawn Mendes badeko txuleria nahiko. Bai, hola, como kontrola, como... Hori da. Abesti hau ondo interpretatzeko pixkat arrotasun jarrera horrei euki behar dugu. I know I can treat you better than he can. Lander lotxatia da eta gure erronka aste honetan hori da, ez? Bera lotza hori guztiz galtzea. Hola, praktikatzeko. Baina bultzatu, beldurri gabe, hori da, bultzatu, en plan, norzea zu, hori da. Zu kanpora. Hori da. Koreografia, bueno, arronka beti bezala, behintzat niretzako, zuretzako uste. Niretzako, bai. Bai, ez da. Ez dut inoiz dantza egin. I know that I can treat you better. Garagunean, zuk konkistatu beharko duzu publiko osoa. Saiatuko. Saiatu ez, egingo duzu. Esan, egingo dut. Egingo dut. Hori da, nekatzi zela mar. Nahiko urdu egin hau, baina irtetzeko ekin bebai, ja. Haupa. Pizkat urduri nabaritzen zaitut, Bai, beno, ja. Gogoratu, Maria Molategi konkistatu behar dugu. Dietako norbait irabaziko du. Bai. Beraz, rollo guztia aterako dugu. Tera errotasuna eta txulito jarrera hori holan. Venga. Hemen txena honi eta hona etorri naz, gana irabaztera. Hori da, ezta? Vale, topera. Eta eman diezaiogun ongi etorria, Iker Villa eta Lander Gonzálezi. I won't lie to you. I know he's just not right for you. And you can tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation, and anytime you want it to stop, I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me why are we wasting time? I know you're wasting crime when you should be with me instead.
I know I can treat you better. I'll stop time for you. The second you say you'd like me to, I just wanna give you the loving that you're missing, baby, just to wake up with you. Will be everything I need, and this could be so different. Tell me what you wanna do. 'Cause I know I can treat you better than he can, and any girl like you deserves a gentleman. Tell me why are we wasting time? I know you're wasting crime when you should be with me instead. I know I can treat you better, better than he can, better than he can. Give me a sign, take my hand, we'll be fine. Promise I won't let you down. Just know that you don't have to do this alone. Promise I'll never let you down. 'Cause I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me why are we wasting time? I know you're wasting crime when you should be with me instead. I know I can treat you better, better than he can, better than he can, better than he can. Gabon, bikote, zer moduz? Oso ondo. Ondo joan da? Bai, super ondo. Soltau dozu da naia. Soltau dozu. Bai, oso ondo, bai. Arrotasunatea oso. Urduri zeunden? Bai, orain pixka bat, bai. Aizu, ze suertea izan deten, ez? Ba bai, hori bai, Neri bakarrik tokatu Eske, a ver, zait. Maria, egunero Cristina Aguilera duzu topatzen, eta... Pareka zora egin dezu, oso ondo, eta asko lagundu diok, osea, Iker. Antzezpena oso ona izan da. Begiradak, sartu zaren jarreria, eukidozuen komunikazioa, bai. Eskerrik asko. Egi gertatu zait, energia edo nire begirada juten zaitela Ikerrengana, denbora guztian. Ez dakit dantza, osea ez dakit energia gehiago ematen zion, eta bum, da, zan, Maria, burua moitu, eta ez dakit, azkenan hori sentitzen da, eta juntzaita area. Baina baitu, Landerren alde esango dut, Maria, egon dela denbora guztian hor mantentzen. Eta etzarela naizta, egia da, Ikerri begiratzen geniola, baina zu egontzala denbora guztian mantentzen, hor. Eta hori oso importantia da. Bai, saiatu naiz begirada mantentzen. Oso ondo. Baki, Josep ez diatzun, mutil honeiz ezarazu. Oie, etxien, galdetu behar. Hori hemen ikusten da. Hori hona da, Ona, segun ikesteko, bai, azten datuk ere kosta honeiz, Pizka gaiztu izan behar da, ez? Hau. Hau. Sardi, gaiztu Hombre, da hori azkenin abotzien izlatzen da. Arritu nau bere grabiak. Holako mutil txikileak eta... Gai politak. Bai, ez kezu ematen, baina Da oso super argala eta bai, Kristina atzera. Bueno, iritzi pilo bat, onak, aholkuak, denetarik, horrekin geratu eta ikusiko dugu gero ze gertatzen da. Bale, eskerrik asko. Zeuri, txalo bero bat, zeuri artista. Eskerrik asko. Carmele! Aprobetxatuko ez zutik zaudela, Carmele, ez eseri? Bai. Ze norekin liluratuko gaituzu gaurkoan? A ber, bota. Begira. Bai. Gaur nik daukadana esku artean. Aha. Da, bitxi presiatu bat, neska zoragarri bat, ze ahots berezia duen. Zer du? Ze Elektrizatea gozoa du? duen. Carmele? Elektrizitatea eta da sortu dena gure artean. Bai? Bueno, guazen Sara hurbiletik ezagutzera. Sareri arte naiz, bilagonatik nator eta 17 urte dazkat. Musikak beti inguratzen hau, bai ondo nahonen eta bai gaizki nahonen.
eta etxean beti musika entzuten nahi naiz. Oso neska perfekzionista, batzutan buru gogorra, baina alaia naiz. Bagoazen sartzea xok bat izan da. Deitu zietenen ustet ez nula gauza hundikan esan bai eta ez. Nire ametsa txikitatik izan da noizbait musikatik bizi ahal izatea. Perfekzionista aipatu du, buru gogorra ere bai, baino ahots ederra, ezta? Oso polita eta oso berezia. Ederki, Carmele, zu ikusteko desiatzen gaude beraz. Prest baldin bazaude? Animo! Animo! Eta bitartean, goazen ikustera guri binesko hauek nola molatu diren entxeguetan. Zure ahotsaren txako, abesti ezin hobea aukeratu dut. A ber. Beira. Buah. Ezagutzen duzu, ez da? Nere gura nire aizpakta nire amakentzatu kanta hau, eta piatu gustatuko zaio. Ilusio engoit gaina Carmelekin kantatzea. Elektrizitatea sortuko dugu bion artean, ez? Belar artean, bakardadean bihuzik dantzan. Energiarekin konektatu nahi dut. Sararekin eta unibertsoaren energiarekin. Guazen! Ez bada banoa, egakaz bada enoa, izpiluan ikusten dudan elektrizitate urgausira. Gehiago atera behar duzu. Eszenatokian tximista behar dugu. Vale. Ahotsa eta koreografiak lotura bat izan behar du. Txikun egiten ari gara. Benga, 1, 2, bagoaz hartu arnasa. Txikun ze? Ze modu zara? Nabaritzen duzu energia? Bai. Utsi eramaten sentimentu. Bai. Utsi eramaten energia hartuta. Publikoakin konektatze da deu, kristona izangoa. Hori da. Eta gurekin Carmele Larrinaga eta Sara Iriarte. Belar artean, bakardadean bihuzik dantzan. Oinak bustirik, lurraren erdian, belarrarekin jolasea. Pentsamenduak joan egin zaizkit egunarekin batera. Iluntasunak hartu egin nau negar malkoa. Lau ilun honen azken arnasketaren azkeneko saunoetan nik ere oiukatu egingo dut. Munduak hasten banau, lurronek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut. Behintzat euritanten artean. Bada ez bada banoa, egakaz bada enoa, nire gorputzak eskatzen dizkidan atea portuetara. Bada ez bada banoa, egakaz bada enoa, zeruak eskaintzen didan amildegira. Bada ez bada banoa, egakaz bada enoa, izpiluan ikusten dudan
nire aldetik zorionak, zelako indarra jarri diozun, zelako sentimendua, eta zelako gana. Eta gainera, Sara, zenbat urte azkazuzuk? 17. 17, baina casting egin zenuenean, 16 urte zenituen. Castingeko gaztetxoena zen, eta zelako makumea ikusi dugun holtza gainean. Eskerrik asko. Bai. Bueno, hala ere, ni enago epaimaian, eta orain bai, entzun dezagun zer dakaten esateko. Sara, zorionak. Oso abesti zaila da besteko, nik askotan jarri izan dut gainetik kantatuta beti gaizki, porque oso zaila da kantatzeko, eta lehenengo gala batean abesti hau defendatzeakatik zorionak. Egon dira momentu batzuk grabeetan, etzaidala hainbeste gustatu zure ahotsa, baina zure ahotsa eta zu ateatzen zeanean asko gustatzen zaiz, Sara. Eskerrik asko. Nik esan behar dut, nire abestirik gogokuenetakoa dela, eta oso ondo defendau dozu zorionak. Hasieran pixkat urduri somatzen jatzun, baina gero hartu dozu hor, eta dana eman dozu. Transformatu da, ez da? Transformatu da, bai. Zorionak. Negar malkoietia honak, ez da? Emozezkoa dia, ez da? Ez que denok jartzen gara oso urduri. Egin negar lasa, Sara. Bai. Beitu, bakizu, urduritasun asko pasatzen danean, gero nunbaitzetik bota bia da. Eta negarra oso ona da. Eta hortik oso ondo botatzen da dana. Bai? Beitu, nik ikusi dut, kriston energia daukazula oholtza gainean, baina bai esango zut laguntzeko eta hurrengo baterako energia hori kontrolatu inbiogula, bale? Ezin dugula flum bota eta listo. Bai, energia, bideratu inbio dugu. Eta poliki-poliki oso gaztia zara, energia hori hor dago, denbora guztian tititi, baina poliki-poliki jumear gara bideratzen. Sara, egon martzara oso arro. Egin dezunaz, oso arro. Nik eskatuko dut beste txalo handi bat, eta poliki, gero ikusiko dugu ze gertatzen da, baina benetan, arro egon egin dezunaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Gero arte, Carmele! Artistaza, eskerrik asko. Oso emozionatuta, ez nekin kanta honek hau sortuko ziala eta oso eskertuta sentitzen naiz. Eta orain, Cristina Aguilera. Zuek ikusteko desiatzen dago, norekin abertuko duzu? Ander Arrarosekin kantatuko dut. Oso tipo majoa, pertsona hona, zuk esatzen zuen bezala. Eta, nik uste dut lan hain degula eta ea ondotatzen den guain ze abesti zaila da. Eta, hor uzten dut. Ederki, lehenengo guazen Ander hobezagutzera. Ander Arraraz naiz, 19 urte dauzkat eta Hernanitik nator. Eta, hainbat musika instrumentu jotze ditut, gitarra, basua, bateria. Eta, musika estilo guztia gustatzen zaizkit, baina beretziki nire estiloa rocka da. Abestiak konposatzen ditut bai euskeraz eta bai ingelesez. Nire beste zaletasunak skatea eta batez ere izotz jokeia. Pertsona araia naizela esango nuke, bromista asko gustatzen brometan aritzea, eta ez nuke ezerre aldatuko nigandik. Oso lehiakorra naizela esango nuke eta asko gustatuko litzaiake irabaztea. Baina ez badut irabazten, nire musikarekin segitzea asko gustatuko litzaiake. Nire ametsa jendeak nire musikarekin gozatzea egia. Guztio gaude Ander eta Maria lanean ikusteko grinak, hori dela eta Marea, orain bai, segi Anderren gana. Zorte hon, eta nola moldatu ote dira Maria eta Ander elkarrekin? Ikuste zagun. Beira, hau da. A ber. Ez da nire estilokoa, baina kriston abestia da. Bai, iruditzen duzu kriston estilo bat. Kriston abestia da. Duela urte asko ateazten abestia da, eta nire ustez denek entzun dute noiz bai. Got the moves that Jagger, I've got the moves. I fly Jagger. A ver, falsete hori. I've got the moves. Agudoetan asko entxabetu beharko dut oraindik, baina, nire uste ez ondateako da. Glow hauek, helioa dute eta probatuko dugu, zemuz doak izuen ondoiteko falsetea. Bai? Kaixo! Nik ez dut Josi horrela ikusi parreiten inoiz, Ba! I've got the moves. Ez da ondo atera.
moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. Abesti honetan koreografia eta jarrera biak nahitazkoak dira. Take me away. I make it okay. I swear I'll be here. Ander, nizango naiz zure Kristina Aguilera. Eta ni zure Adam Levine. Oh my god. Bueno, guapo jarri diate, hemen ikusten duzuen bezala, tatuajekin, en plan malote, eta, bueno, dantzatzeko gogo asko azkata, abesteko haindik gehiago. Prest? Bai. Energia baukozu? Asko. Soberan, ez da? Hombre, noski hobet. Eta zuekin Maria Morategi eta Ander Araras. From the stars, if it feels right, then I'm from my heart. If you feel like you take me away, I'll make it okay. I swear I'll be here. You wanted control, so we made it. I put on the show, now I make it. You say mama care, my ego it's bad. You don't have to share, and it goes like this. Tell me about the tone and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you. I've the move like Jagger. I've got the move like Jagger. I've got the move like Jagger. Baby, it's hard when you feel right. You're broken and scarred. Nothing feels right, but when you're with me, I make you believe that I got a kid. And it goes like this. Tell me about the tone and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you. Got the moves like Jagger. I've got the move like Jagger. I've got the move like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes, I own you. Got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. You wanna know how I make me smile? Take control, me just for this night. I've shared my secret, and I have to keep it. Nobody else can see this. So watch and learn. I wanna show you twice. Hear me go wrong, baby, grip me right. But if I share my secret, you wanna have to keep it. Nobody else can see this. Hey, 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 hey. And it goes like this. Tell me about the tone and I Tell me about the tone. kiss me till you're drunk and I'll show you. I've got the move like Jagger. I've got the move like Jagger. I've got the move like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I warn you. Got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. Bikote, Gabon, zer moduzun da? Bueno, primeran, no? Ondata ez zaitu, zet. Primeran, ez? Abesti zaila, aukeratu zuen. Oso zaila. Bai, gainea dantza beste dena batea, listo, na. Ongietorri gurera. Afinatzeko zaile. Este ben batabe. Hortze bajo. Hor da txapapea, hunditu. Txapapea. Kristo meritoa duzu, dantza eta bestia aldi berean egitagaitik, ze esan dozu lehen aurretik ez dozula hau inoiz egin. Eta nik alde horretan oso ondo ikusi zaitut. Bai, dantzatzen eta abesten aldi berean egia da, afinazioa pizkatxo bat joan dala, pizkatxo bat. Eta bueno, Maria alboan izan da... Ile. Zeure aiten zenunian abestia, disfrutatzen hasten zinan, eta lasaitu eten zinan, eta dana begira da gorputza, dana juten zan batera. Bale? Baina, deskonektatu iten zenunian, ze pentsatzen ari zinan abestia, hor,
dana juniten zan, begira da gorputza, dana. Orduan, lasai hartu eta eraman zeurera. Zeuria egiten dozunean, benetan, superondo egiten dozu eta energia egon beharran tokian egonda. Beraz, hori hartu kontutan. Urartu oztazu? Nerea? Egonda gainera, momentutxo bat, aurreratu inzarala, eta hotxa pixka eta purtu indozula, izan da oso politxa. Momentu hortan, egisa da, arnazketa aldetik eta tono aldetikan oso zaila dela abesti hau, baina asko gustau jata zure jarreria. Zure momentu guztixan egon zara, abestixakin, jarrera hona ukitxa, energiakin, eta gaizto punto hori, bebai, asko gustau jata. Bueno, bai, ona. Alex? Desafino puntutxu batzuk egon eta zara atrebidu. Hora zara atrebidu. Eta bestia oso errepikakorra zan, eta orduan desafinoa askotan entzuten zan. Ze taktoa daukene alkaine. Bai, batzutan bai. Itxuk, baina entzun, belarria. Claro, desarrollatzen duzu beste gauza bat. Claro, osea, belarria. Entzumena, areagotu ditea. Claro. Eskerrik asko, ikusiko dugu gero ze gertatzen dan, baina zorionak. Txalo, bero bat, ikotonentzat. Gero arte! Ya está, ni uste dut ondo atera dela eta ya está, aurrera. Eta aurreko bikotearen mugimenduak ikusita, gu ere ez gara geldituko, eta zuetariko nor da erritmoa mantendu behar duena? Ni. Zu? Bai. Venga, ba, Angel! Baina aurrera gauzat esan behar dut. Bai. Nahikoa da. Ze ba? Ezin dut gehiago. Ze? 3 aste da mazkit galtzerdi berbera. Berriz? Ai, tio, benetan. Europe. Benetan. Freddie Mercury. Aski da. Eta baina Stevie Wonder galtzerdi berde. Angel, aski da, Eta George Michael. Eta George Michael. Eta George Michael. Lau, asko. Bueno, garbituko zenun behintzat, ezta? Kenduja, be. Lau. Nor aukeratu duzu? Iñaki. Iñaki. Aiakua. Bueno, guazen ezagutzera, bai? Venga, ba. Nire dultzen morena. Iñaki Lizarralde naiz, 23 urte ditut eta aiatik nator. Txikitatik musika izugarri gustatu izan zait. Trikitisa eta pianua jotzen ditut. Eta erromeri talde batekin ibiltzen naiz festarik festa udaran zehar. Txikitan euskal dantza egin nun, baina koreografia modernoekin ez dakit nola moldatuko naizen. Mila izarri gauzei gogor ekiten diet eta bi hitzetan esan da konstantea eta saiatua naiz. Ni ingenieroa naiz eta zientziak aukeratu izanagatik ez nuke nahi nire alde artistikoa galdu. Gustatuko litzaidake irabaztea, batez ere irabazi ostean goazenen interpretazioa probatzeko aukera izango nukelako. Alkain, zuk askotan esaten diezu lehiakidei, jatorra mateu, honek ere jatorra mateu, ez da? Bai, oso, eta langilea. Bai, Ta fina, eta guapua, eta altua, ni bezala. Bueno, gauza pilo bat, bai. Zu prest? Ni, beti prest. Bai? Oain, bate lagunduko balit, bestela. Venga, Maria Alex, mesedez, batek lagunduko. Txalo bero bat. Hala, animo, Ai ama. Bistaz ez dira oso finibiko, baina gure horrengo bikoteak belarri ona daukala ez dago inolako zalantzarik. Hortxe. Ikusi, bihazte aukeratu duten. A ver, Epa! Stevie! Bueno. Ondo ite badeu, bai. jendiak parringoik. Eta aparte, ahots politia sartze bat jau eta bi ahots sartze bat jau tarteka, uste luzitzeko mokoa. Bai. Nik uste nire estiloakin nahiko ondo dihoala, bai akaso pixkat errimo lasaia dakala eta hor erronka izango deu, alare jendia ez lokartzen, ez? I just call to say I love you. Egia zan, asko gustatzen zait karakterizazioa ona, papelian ondo sartzeko. Oso ondo, benetan sinistu iak. Baina, ahotsak gehiago atea behar dek. Gehiago? Probazak honekin. Oh my heart! Stevie Wonderrena ondo itxeko aurrena beltza izatea, komenigarri izatea. Movimentua da, ez ezkoa bezala, baina beti dago parrez. Orduan da, baiezkoa hartu. Venga, ya. To say I love you. Eta parrez, Alkainek ondo ulertu, baina nik oaindikan bai ez hortan lana dakat iteko gala aurretik. Angel! Angel, hemen hau. Iñaki, nuna. Hemen. Hemen nun. Coño, vale. Coño.
A ber, ondo inberdu, bai. Ez zindeu gaizkin. Ez zin aldeu. Ez dakiu. Noa june ez dakiu, entxe baino. Baino, kantatu ikiarri ondo. Kantatu ondo, bale. Bueno, prestalo. Ni bai. Elkarrekin juga jo, ez Venga, eskutik alduta. Bai. Txalo bero bat, Angel Alkain eta Iñaki Lizarralderentzat. Alkain, bai, hemen, bai. Alkain ez, Stevie Wonder. Stevie Wonder, bai. Goatu bai. Bueno, azteko prest. Bai. Bagoaz. No need your stay to celebrate. No chocolate cold, but candy heart to give away. No feast of spring, no song to sing. In fact, it's just another ordinary day. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I need it from the bottom of my heart. No Libra sun, no Halloween, no gaming plans to all the Christmas joy to bring. But what it is, though all so new, to feed your heart like now 3 words could ever do. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I need it from the bottom of my heart. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart, of my heart, of my heart. Zorriona! Iñaki Arrolaiz. Stevie Wonder, etorri ona. Hemen hau. Zurine. Bai, hemen nago, bai. Baina Euskal zikin... Herrira etortzeaz, Iñakikin aiakua izan da kantatzeko. Bueno, egongo zageldi, bai ez apur bat, Nuntza bai ez da. Bueno, mutilak, brutala. Benetan brutala. Brutxo. Zorionak, Iñaki. Eskerrik asko. Zen muguz ikusi ezu zure burua? Ondo. Bueno, eta honekin zen muguz. Bueno, gozada bat. Bai, ez da? Oso ondo pasai. Burua nahiko ondo ikuste dizu kopetonekin. Bai, kopeta fronto jarra dakau. The copet in the night. Okay. Ni etxako Iñaki izan da brutala. Eskerrik asko benetan. Bai, ahots aldetik. Gero, eske ez dut farre egiten gelditu, egonaz farre egiten momentu guztian bai. Zeunden irrifarre batekin olan. Eta ez dakit. Oso gustan, no? Brutala. Esan egia, norekin egin dezu barre, barkatu. Alkainekin, bai. Biekin, benetan. Nik ez dut ikusi, baina.
Osa, interpretazioa izan da ona bietan, benetan. Bai. Eskerrik asko. Afinazio aldetik eta oso ondo gonda, eta gero intentziadik eta oso ondo manteni duzuz. Agozak asko laguntzetzu, dekosun agozak. Eskerrik asko. Ezkerako ahotsa dakazun, majo. Super goxua eta super atsegina, ez? Berretarako. Eta potoloa. Bueno, nik esan behar dut, osea, ahotsan aldetik geratu naizela harrituta, ze ahots zoragarria, baina interpretazioan ez dut Stevie Wonder inondik inora ikusi, baina eske ez dakit ikusi dut Julio Iglesias, Rafael, ez dakit zer, eta pena handia izan da hori. Porque oso pertsonai polita zeneukan egiteko, eta hori pasatu da egin gabe. Bai, ulertzen dut Karmelek esaten duena, interpretatziana, baina, bueno, eukidozu, beste zeure energia hor egon da, eta hori ebe eskertu dugu. Bai, nik uste dut momentu batzutan oso ondo zekazula harrapauta pertsonaia, eta gero beste momentutan kantatzen zegoazenian, orduan galtzen zenduan pixka bat. Baina nire ustez oso antzespen kompletua izan da, bai interpretazio aldetik eta bai ahotsa aldetik. Eta Maria, amaitzeko? Bueno, ni interpretazioan gutxi fijatu naiz, ze ahotsak serio harrapatu indit, eta esan dezunen behin, de hecho, aldesei bidatu dut, and I need it from the bottom of my heart. Hor ja izan da. Grabe hori. And I mean it from the bottom of my heart. Ya está. Ba hori. Eskerrik asko, Iñaki. Eskerrik asko zuei. Gero arte. Apa, Aldezuzu bakarriko lagunduko zaitut. Venga, ba. Aurpegia dakaztuzu baina. Hala, venga. A ver, kontuz, A ver, niri... Sosturik... Torri honak. Buf, oso guztua egia zen, Nik ez dakit, betaurreko ziane hola nahiko lasa ibili naiz. Eta, bueno, dantzan da igual bai zozu falta izan zitela batzutan, baina, oso guztua alatu naiz. Disfruta bindet, eta oso ondo pasa, eta etorri naiz, así que oso guztua. Bueno, aurrera ingo dugu ez da? Alex, prest? Bai. Norekin abestuko duzu? Elma Bertiz, Elizondoko. Eta zer du, Nafarroko. Naparroatik, eta nik uste dakarrela gauzi bat gaur ez dugu ikusio nino. Ez da oso dultzie, oso fine eta politia esango neke. Berezia, ondo da. Bai. Ea nolakoa den Alexen autua, hortxe, Elma Bertiz. Utzi gaitezen. Elma Bertiz naiz, 23 urte ditut, eta Elizondotik nator. Musika nire bizitzako arlo gehienetan sartza gustatzen zait. Gitarra, ukelelea, akordeoia, kajoi flamenkua eta bateria jotzen ditut, eta gehienak YouTubeen ikasita. Batzutan ez dut sobera sinisten egiten dudan horretan, hori da nire ahuldadea, beraz hori da programa honetan nire erronka. Pertsona alaia eta batez ere kuriosoa naiz. Horregatik etorri naiz bagoazera. Hortxe ikusi dugu, Emma. Alex, imaginatut pixkat urduri egongo dela, beraz besterik gabe. Zoaz bakestitxera. Animo! Eta eurra ematera, Eurra! Eta gure urrengo bikotea jaso baino lehen guazen haien entxeguak ikustera. Jakin nahi oso zer zein da, hori da, zein da. Jak. Lauroba. Bai. Ez da abesti oso ezagune. Hau abesti ez da erresa abesteko. Eta bider dau apurbet norberak emotie abestizeri. Hau da maitasun ieskor bat, ez da? Bakarreteranek kotxi berzetan danien. Hori da, agertzi jatzu, erdiren dau, eta badoa. Zure gustoko mutie pasatzen ikusten duzunean, espresatzen duzu. Ez zaudenetik Zai egiten zaidena ez zaudenetik Letra eta sentimendu hori barnatzen duanean guzti disfrutatuko dut momentuz, abestia gustoko dut. Horrela abestuko duzue, nostalgia pizka batekin. Errezago paperean sartzeko, ez? Alex, Bai, bai. Pixkote etxean bezala sentitzeko, ez? Ez zaudenetik Gehiago. Zai egiten zaidena ez zaudenetik
lan egingo dugu eta nik uste arras ongi defendatuko dugula bestia galan. Momentu pixkot urduri, ja orain ales etortzen denian kilo lasaitzen naitzen. Lasai. Onden gogo. Bai. Eta problema, nervizuak eta urtetan dugunik endungo guzti jazte. Ederki, primera. Konfisantziko zutan. Ongi. Bai, duri barik. Eta gurekin Alex Arduin eta Emma Bertiz. Egune uritzu haiek ohe barrenean igarotzen genituen. Ez dakit zer gertatu zen gure artean, ea zer dion kutxa beltzak. Maitatzea baino ederragoa, maitatua sentitzea zen. Orain berriz ez zaitut ikusten, begiratzen dizudanean. Bala galdu batek bihotza zulatu, da odolu ustutzen hau. Gaur egun hemen ondoan zaudela, bakarrik nago zurekin. Aurkituko ez dudanaren bila, kaletik nora ezean. Entzumenak ez du ezer ikusten, edo dena beltza ikusten du. Kaixo, Emma, Gabon, zer modu zaude? Ongi, orain ja lasaiago. Lasaiago, ja bota ez du, bota beharrekoa. Gustora bikote? Oso. Bai? Bez bakarrik eur. Egun garen momentu ero oso gustora egon gara, bata bestiaz, pasar bada, filmagaz disfruteti holan, eta hau da maitza, ez da? Ederki, ea zer dioten gure epailek? Zardui etzaudenetik hemen, faltan sumatzen zaitu. Kriston ilusio egin dit, Alex balada bat kantatzen entzuti. Bai, oso. Romantiko Asko jarri da. gustatu zait, bai, nago oituta, eta asko gustatu zait. Zure bai, oso ondo. Indarrakin, dara baina, Alex, Nik esan bian ebana zure parte, Alex. Ema, momentu batzutan afinazioa jo nintzaizola. Eta niri asko gustatu zait, zelan transmititu dozun guri begira hasi zarenian. Baina guri begiratu arte, mekagoela letxenik neuan hor zure bila, zure begiradaren bila. Bai, oso ondo, Alexi begira eta hor, bueno, egontzarete interpretatzen zuen arteko maitasuna ez zegoen, maitasun hori, baina zuen artean. Eta gu hemen, guk ere nahi dugu, noizean behin zabaltzia be ondo dago. Bale, urrengo batzuetarako. Esker mile. Ike? Inork ez du ezer esan, Alexek gaur daraman fraki buruz, zer.
Zer, normala da. Zer? Normalak ez oso politak diela, joder. Eta lehenengo aldiz ikusten dudala Alexolan. Bai, joder. Bai, gaur guapo etorri da, guapo etorri da, bai. Bueno, neskamutiak. Ongi etorria. Alex, hola Bai. nire. Emma, zorionak, eta ia ze gertatzen da, bale? Eskerrik asko, gero arte polita. Hala. Ya está, bukatu dugu. Den eman dut. Atera dena, gustora gelditu naiz, eta bueno, orain zer gertatzen dut. Eta konturatu gabe, ia joan zaigu gaua. Baina lasai, azken emanaldirako karta bat gorde dugu maukapean. Bai. Ni neu. Ilenia. Urduri nago. Urduri zaude? Bai, gogoa da, Katia. Ze urduri, bai. Irtetzeko benetan, Gogotxu zaude orduan. Bai, gogotxu nago, bai. Norekin abestuko dugu? Ane Rotekin kantatu bihot. Ane Rot. Eta, bueno, bera aukeratu neban, guazen basakabiran ezagutu nebalako, eta oso neska berezia irutu zitzaidan, eta gero esan nun, erronka bat jarriko diotan eri, eta dantzaingo dugu elkarrekin. Ea, semoduz. Ondo. Horretzekot. Ezagutu dezagun gure gaurko azken lehiakidea, Ane Rot. Wonder night, Ane Rot naz, 19 urte ditut eta Arrasatetik nator. Txikitan nire gurasoek mikrofono bat erosi sostien, eta izpilu baten horrien esaten sostien, venga, Ane, abestu, eta anima huitzen sostien, eta geroztik abestu itxen dut. Bizitzak musikarik gabe ez luke grazia aukiko. Neska aktiboa eta neska ausartan naz, eta erronkak asko gustatzen zaizkit. Bomba bat naz, sorpresa asko emungo ditut bagoazen. Nire afizioak moda argazkilaritza eta kickboxing dira. Beraz, epaileak kontuz. Nire ondadea, urduritasuna eta deskontrola dira. Eta oso zorrotzan naz nire buruarekin. Bagoazen anator, ikastera, jendea ezagutzera, eta asko disfrutatzera. Kontu Ane Rotekin zein dartzu dator ez da, Ilenia? Bai, kriston indarra dauka eta benetan plazerra izan da berarekin lanitia. Ederki, zuek ikusteko desiatzen gaude, beraz, zuak bakestitzera eta jarraian hementxe izango zaituztegu. Eta gure bineskak prestatzen diren bitartean, goazen ikustela nola moratu diren entxeguetan. Geratu dut, abesti hau. Pinken, What About Us. Ostras, potentzia dauka abestisa. Bokalki, segurazki erraiza izango dela zuretzat, baina fisikoa mugiten beharko dago. Abestisa asko gustau jat. Oso ondo, aukeratu oso. Hasiko gara tono bajuenean behan eta joango gara igotzen. Lo. Hori da. Volumena. Oso baliagarria da. Azkenean, zu saus ikusten, da fizikoki saus ikusten nola zabizen igoten, ez? What about us? What about all the times you said you had the answers? Momentu batzuetan volumena falta izan zaio. Horregatik egin dugu ariketa hori ahotsa ataratzeko. Eta igo, orain. Dantza, ez dotin inoz. Osea, inoz. Niretako oso erronka handixa da. Eta aurrera! What about us? Ez da segura hauen! The broken happy ever after! Zoramena guk sentitu behar dugu. Bai. Publikoari beste zeo zer transmititu behar diogu. Sorpresa izango da. Da ontxe, kriston gogoekin aberilenia datorren, eta ja, topera, bisok, vamos. Mentxenago, maitia! Ze guapa zauden. Ze moduz, bueno, lasai, bale? Ondo dakigu abestia, bota, bakizu, disfrutatzera, batez be, disfrutatzera. Hori da importantiena, bale? Ondo pasatzea, disfrutatzea, dantza badakigu, abestia badakigu, askon saiatu dago, beraz, super ondo ingo dago. Txalo bero bat gaurko azken bikotarentzat, Ilenia Barrieto eta Ane Rot. We're searching
can see in the dark. We're rockets pointed up at the stars. We were willing, we came when you called. But may you fool us, enough is enough. Oh, what about us? What about all the times you said you had the answer? What about us? What about all the broken happy ever afters? Oh, what about us? What about all the plays that ended in disaster? Oh, what about love? What about trust? What about us? Sticks and stones they made break their bones, but then I'll be ready. Are you ready? It's the start of us waking up. Come on, are you ready? I'll be ready. I don't want control. I want to let go. Are you ready? I'll be ready. 'Cause now it's time to let them know. Are you ready? What about us? What about all the times you said you had the answer? Whoa, what about us? What about all the broken happy ever afters? Oh, what about us? What about all the plays that ended in disaster? Oh, what about love? What about trust? What about us? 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 Neskak, zelako showa? Ane, zer moduz? Super ondo, bai, super posik. Ai, Ai, ama. Momentu batzutan zure hau txatea danean, zan, wow, ze giro politiak, ze pertsonalidadea duen bere hautsak, eta asko gustatu zait. Mila esker. Puesta en escena, impecable, beti bezala, Ileniakin dantzatzen duten guztiak. Ile... Ba, Ilenia, ez que ze ondo ikeun dana, neska honek. Kontakitxe bekin dago. Ilenia da, esaten da, predika con el ejemplo, esaten dana. Esaten dago, eta gero berak urtetan dago, eta demostratzen dago, eta beragaz eta tozen bikotiek hasi ikesarie. Zube hasi zara oinguan, puntu nara eran zu, agotzien, agudan fallezu, hori zelik bai intensidade, sentiduzun geuzie, hain fuerte izen dela, paseuin zarela. Bai, batzutan bai deskontrola bitxen dut. Hori da, eta hori ez da txarra. Hori erraza bada kontroletie besti baino, falti baino. Pasatzia falta baino, ez da? Hori da, hori paseta hori kontroleta zu, beha falti ez. Ondo. Mila esker benetan. Zorionak, Ane. Gustau jata pila bat. Ze ahots berezixa, zelako kontrola, zehose esatiarren, mugimenduetan pixkat gogortuko nitxuke. Ileneak oso ondo itzen dauena, eta naiz eta zu goxotasun hori eman dotzasun, bebai oso politxa izan dana, baina zehose esatiarren pixkat energia gehiago mugimenduetan, baina
Bueno, benetan, osea, txaketa honekin dantza aitia. Bai, meritua da, meritua Osea, daka. ez ziotin ezebe. Baina, bueno, ze esatiarren, Pizka. Bai, eskerrik asko. Oso ondo. Guau, Ane, guau. Osea, bai, porque vokalki baduzu dirdira berezi bat, ez dakit oso polita dana, eta dantza egin duzu. Egin duzu. Eta, bueno, kriston irakaslea izan duzu. Bai, osea, kristona da. Eta zuen arteko simbiosi hori nabaritu da. Eta disfruta duzu eta nabaritu da, bai. Mi esker. Eskerrik asko, benetan, eskerrik asko. Ane, balorazio pila, danak oso onak, horrekin gehatu eta jarraian jakingo dugu ze gertatzen den. Bale? Bale. Zoriona, guapa. Eskerrik asko. Gero arte, hile. Ai, ez dakiz egin negar, barre, ez dakiz egin benetan, nau super posiko, oza, izen da kristona. Benetan, nolako esperientzia, Ba, kristona izen da benetan, oso ona, oso posik nau. Oso posik nau. Que no me voy, berriro noi barrura. Eta ikusentzuleok orain bai bozkatzeko garaia iritsi da. Gogoratu gaurko 8 lehiakideen artean 4 bakarrik lortuko dutela bigarren faserako txartela. Ziur nago etxetik egin dituzuela zuen apustuak, hala ere, gure epaimaikidena da azken hitza. Kuadrilla, gaurkoan ere zaila, baina prest? Bueno. Bai? Ba, animo, sorte hon, eta orain bai, az dadila, bozketa. Ongirakizuen moduan epaimaikidek batetik 7 bozkatzen dute. Debekatuta bai dute euren bikotekidari bozka ematea. Eta behin hau esan da, datozela platora Irati, Maren, Lander, Sara, Ander, Iñaki, Emma eta Ane. Bueno, kuadrilla, azkenean heldu da, gaueko momentu erabakigarria, nola zaudete? Urduri. Jakin minez. Jakin minez, baino indartxu. Bai. Ederki. Bueno, gure epailek hartu dute, hartu beharreko erabakia eta jarraien jakingo dugu, nortzuk izango diren 4 sailkatuak. Bai? Eskerrik asko, Iñaki. Eta hemen txeitxugu. Gertatzen dela, animo eta zorionak. Danoi. Eskerrik asko. Datozela aurrera, Emma, Irati, Iñaki eta Ander. Epaimaiak erabaki du. Gaurko, lehenengo, sailkatua eta saio honetako irabazlea dela Irati! Zorionak Irati, segi gainerakoekin eskerrik asko. Hirukote, animo. Epaimaiak erabaki du gaurko bigarren sailkatua eta beraz bigarren fasera aurrera egingo duela Iñaki! Zorionak Iñaki! Bikote, ez esango dizuet banik. Plazerra izan dela, zuek ezagutzia, zuekin gozatzia eta zuentzat ere aberasgarria izan da hemen egotea. Bai, oso ondo pasa duela eta esperientzia berria izan dela. Hori da, post-postik, coachak ezagutu, coachekin lan egin, beraz, eskerrik asko guztioi. Eta, bueno, eskerrik asko, bikote. Plazerra izan da, mila esker. Urren arte! Eta
orain bai, datozela aurrera, Lander, Maren, Ane eta Sara. Epaimaiak erabaki du aurrera egingo duen hirugarren lehiakidea dela Ane! Zorionak! Hirukote. Gertatzen dela, bakizute, aurrea eta irribarre hande batekin, bale? Eta epaimaiak erabaki du gaurko laugarren eta azkenengo sailkatua dela Sara! Zorionak, Sara! Eskerrik asko. Zorionak. Mutilak, plazerra izan da, benetan. Berdin, gurea bai. Plazerra izan da. Eskerrik asko, eskaini dizkigu zuen momentu berezi hauengatik, mila esker. Txalo, bero, bat. Urren arte. Eta orain bai, etorri nerekin, zementxe ditugu azkenengo lau sailkatuak. Laukote, zorionak, merezita, batzuk ez zenuten espero ez da. Sorpresa hartu bezu ez da. Kristona. Bai. Ja, politxe. Bueno, bagoa zen lehenengo pasaren amaierara iritsi gara. Lehiaketa aurrera doa bai, 32 gazteekin hasi genuen abentura hau, eta 16 hautagai ditugu orain, goazen telesailean paper bat eskuratzeko. Urren, bi saioetan, fase finalera sailkatuko diren 8 lehiakideak aukeratuko ditugu. Eta bitartean, aste ona pasa, eta gu hemen egongo gara zuen zain. Musu handi bat, eta jo, bagoaz!